Kaixo arrazion, geur asteburu hontan emakumezkoen futbolean pasedan gauza bateri buruz berbaiteran atorkizue, jakingo duzuen ez Diego Maradona futbolesko jokalari ohia duela egun gitxi hil zen, eta honen aurrean Espainiako Futbol Federazioak asteburu hontako partidu baino lehen haren omenez minutu bat gordetzera obligatu dozkue. Noski, emakume jokalarion iritzia kontuan hartu barik, gure sentimenduak kontuan hartu barik, eta erasotzaile matxista baten zuriketaren parte izatera beharturik. Honen aurrean, zuriketa bortitz hau salatzen dugu, edo salatzeko beharra sentitzen dugu. Emakumeok ez gara inolako marionetak, ez gara Futbol Federazioko marionetak, eta ez dugu inondik ere inolako eraso ez erasotzailerik goraipatuko futboleko jokalari onenaren aurpegitan badan ere. Erasoak pairatzen dituzten biktimei ez jakie inolako minuturik gordetzen, ez jakie inolako ekimen edo dinamikarik aitortzen. Honen inguruko hausnarketa bat egitea ezinbestekoa ikusten dugu, futbolean ere, emakumezkoen futbolean ere, aurrera pausoak gure baduzun hemen.